Bueno, oso txikien itzela hasi nintzen, 5 urtekin hasiko nintzen, eta geroztik hemen abil, geratu gabe. Gaina nire anaizarra pelotan ibiltzetan, eta orduan gure etxeen beti itzen izan duen kirola eta gehiena gustatu izan zaiguna eta pelota da. Eta nik uste, batik bat bere eraginez, oso txikitan hasi nintzen. Saskibaloia, eskubaloia, futbola, gero badmintonen pixkat ibili nintzen, atletismon pixkat ibili nintzen, gero eskolan beste kirol asko probatu ere bai, botelutzea eta beste batzuk, eta kirol mordo batetan nintzen. Bat, kamera? A ver, batxan. Bai, oso guztua nago. Ni gaina txikitatik amesten nuen, hor telebistan ikusten dituen pelotariek bezalakoa izatea. Eta, bueno, hori suerte desiente izan dut, ala bihurtu naiz, eta egia esan oso guztua. Hala ere ikasketakin jarraitzet, baina ja nire hobibidea pelota bihurtu da, eta oso guztua. Irautze iten bitarten, aldan urte gehienetan pelotari izaten saiatuko. Bueno, nahi zuen adinen eukela egola, barriola gustatzen ditzaiten. Eta goatzen naiz, kaltzezunen beti krisonehar saio egiten ditu. Aimarren kontra eta askotan galdu itezagun gizagok eta nahitzen ditzen. Eta geroa, Aimarre asko gustatu izan duzait, eta igual gehiena Aimar olaizula. Asko fikatu naiz behakin, da jokatzeko era daukenare asko gustatu izan duzait, eta nahitzako eredu bat izan da. Antxatu, beste gaztazen, ez dugu entzuten galdera. Erantzune bai, baina. Pilota partidaren bat edo finalen bat irabazten nola sentitzen zara? Bueno, sentitzen naiz oso pozik, eta finaletan da irabazizkio, oaindik ene guztago sentitzen naiz, baina guztago sentitzen naiz partidu guztitan. Gaina, oaine pentsatu liteke profesionala izateagatik, guztuago nabilela pelotan, baina ez da, ni zuen edaden eozin partidu jokatzea juten itzenen, hemen zuek eskolan bezala guztua juten itzen, oaine ordun bezain guztua juten naiz, pozik juten naiz, eta galdu irabazi oso pozik batzuk. Aritz, altxa. Zer sentitu zenuen profesional bezala hasi zirenean? Bueno, sentitu lehengo galderai erantzuteakon, esan dut, oso gutxitan pasatela gaizki partidu jokatzeakon, baina justu debuteko egunen enun oso ondo pasa. Aurreko egunek gaixo pasan ditun, aurreko egunen enekin oaindik jokatuko nuno ez seguro, eta orduan oso nervioso neon. Kalenturak inda egon ditzen, eskuere eneken oso ondo, eta orduan pentsatzen nuen, kriston jende bien aurren ridikuloa egingo nula, eta oso nervioso nitzen, baina, bueno, gero enun ainain gaizkire jokatu, gaina gero festa ehar bat ingenun, afari ehar bat ingenun, launekin ospatzeko, eta oso ondo sentitu nintzen. Ariane. Ikitatik gustatzen alkarezkizu bertsoa? Bai, nire afizioi handinak akaso esan ezake, nire izin izan dira pelota bat eta bestea bertsolaritza. Eta txikitatik izan naiz bertso eskola, gaina hortan nik uste nire anaizarrak eragin desientea izan du lanigan, beha bertsolaritza ematen aitzea eskolatan, uste hemen jakintza ikastolan ibiltzeala. Eta naiz oso ona bertso kantatzen, baina gustatzen zait entzutea eta juten naiz bertsolari entzutea eta asko gustatzen.
astelehen da asteazkenetan, ikedeu saio fisikoa deitzen zaiona, eta 200 pelotan ezka ibiltzen. Ikedeu, o korri, o mendiakun, da olako hauze egiteu, o igual egunen baten, beste kirolen bat, beti pelotan ibili gabe, nola beti pelotan ibili ezkean esku nindu itxegi, eta orduan, futbolen, o ibili nintezkeunen baten, eta gero beste aste hartetan da ustegunetan ja, pelotan ibiltzea. Tolosako frontoien, ibiltzea normalen. Eta gero asteburun beste partidu bat, osake, hazen 7 egunetatik bostetan behintzat entrenatzea. Batzutan 6 bai. Deskanso marko dezuela. Bai, deskanso bai. Gaina lehengo pelotarik igual etzuen hori egiten, baina guia badakigu, 7 egunetatik bat behintzat, era bat deskanso hartu behar dela, eta egunen bat hartze dugu, ezerrin gabe egoteko. Sí. Bai, altxa. Iker Irribarreak igandean debuta egin zuen. Oraindik 18 urte ditu. Etorkizun handiko pelotaria izan daiteke. Bai, nik uste baietz. Eta egi esan da gaina. Gaina nik debutatu aurretik, hilabete lehenago Ikerren kontra final bat jokatu nun, eta behan ni baino 2 urte gaztegoa izanagatik, justu irabazi nion, 22 eta 21, eta orduan ja kontuatu nintzen, Iker oso ona zitorrela, eta lehen hone bere debuta ikustea junitzen, da oso ondo jokatu zuen. Beha baino Zarragon kontra zan, lehenengo partidu ez da, nervioso zeon, da alare irabazintzun oso ondo jokatu, eta nik uste Ikerrek kogoa baldin bauke eta seitze baldin bau lanen da, eta zortea baldin bauke ere bai, eta gertatu leheken mine hartzea behotzin gauz, pelotari oso ona izango ala iruditzen. Txalo, ala! Txalo joa zuen. Gatzi. Taia, eta gitu. No. Kamioien buelta barko, etxea? Zer da, denok indiketzen marrazkik izala? Haure bai? Ui, jarra! Ostira deskansau, eta aurreko 5 egunetan, hola egunetan, entrenatu ez, egun bat fisikoa, egun bat frontoia, eta juten ga, ja planifikatzen dugu gazte haiek, baina izaten normalen egun bat frontoia, egun bat fisikoa. Eta bihar ingo eta adibidez korrika pixkat, eta pixkat estiratu, eta gero jo egan den partidoa topa jatzeko. Zer etorri behar zuela jakitean pozik jariatzen, Hombre, pozten do, ez, profesionala izan eta deitza interes bat sortzen do, ez, eta oso pozik, dela gutxi ere bai etorri nintzen ikastola, eta oso pozik gaina txiki-txikitatik ikastola hontan ordu asko sartu ditut, oso pozik nago. Debutatu inbar dezula esate izutenen, oso pozik ez, baina bendik ez dezu sinisten, hilabete bat neuken aurretik, eta hilabete hortan hilabete gorra izan zen, bai prentxaldetik eta dena, baina oso pozik ez, gero debuten nervio asko, baina azkenen espero dute partiduz partidu, lasaitzen jutea eta ne mailiko bena batea. Nola sentitu zinen profesionaletan egozinen? Ointxe galutea eta hori. Hombre, bestela ez genuke jolastuko pelotan, ez? Azkenen guguri gustatzen zaigun kirol bada, txikitatik beti bihotxena eman den kirola,
Eta, hombre, ez balen mazaizu gustatzen, nola aukerakoa da, ez dezu praktikatzen kirola, ez, nola oso gustuko edo saiatzen naiz praktikatzen, eta objektibo hau dira, nik uste dala disfrutatzea kantxan, ez? Kantxa atera eta aldezun dena eman eta guztua sentitzea, ze azkenen lan bat bezala da, eta lanean zuen makoaz guztua, azkenen ez duzu hobetzen eta ez duzu zer egiten, azkenen gogoz kontra juten balen bazea, hobera da etxen giditzea. Eta, gero txapelak eta, noski, objektiboa izaten da, beti mejoratzen zutea eta txapelua lortzea, baina, bakigu oso urruti dagoela hori, eta, lan ez egitzea. Asko aldatzen da, afizionatuatik profesionala eta velozidadea, eta, erresa ez da, baina, azkenean uste kambio eta jarri behar dela, oikin barra eta, nik uste danak oitzen diela, zaila da bai, baina, partidukin xoabe, espero dut oitzela, maila berrioetan. Zer sentitu zenuen partida irabaztean? San ere, baina poza, azkenen. Zer kilo gustatzen pelotan baten duzu? Pelotan baten zer kilo gustatzen? Saskibaloia asko gustatzen zait. Saskibaloia betiani jarri ditzaten. Eta, nik uste kirola orokorren, futbolak kenduta, beste egina gustatzen ezkitela. Ziklismo ere bai, ikusten dut, tenis ere bai, ikusten dut, futbola eta gutxina gustatzen zaiten kirola. Rubi ere bai, ikusten dut. Aldatzen bat zenteratzen duzu eta zela egola? Esaten, azkenen partidun arabera diko, baina, azten normalen lau bostali zenteratu, pare bat ordu. Azten amar bat ordu, zortzi amar bat ordu enteratzen du. Zer pasatzen izun eskutik operatzeko? Behatza azkenen pelota kirolgorra eta erabate golpe jotzen eskukin, zainek itxiten die, eta behatz baten odola ez zitaitzen noen daiatzen, eta behatza beti hotzan euken eta azkazala esan azten ez da ez. Eta sentitxure ez mundu egiten, eta azkenen hainbar esan ziaten behatza biharletatik iriki, eta zainek iriki eta odola pasatzeko. Gusta jokatuko nunez, idolo izan da, guztua ez. Titin ja ez dau profesionaletan, eta bere kontra jokatzaia zaila ez. Irujon kontra, bakigu beste nivel baten da bilela Irujo, eta arain kontra jartzen baigu oso guztua. Aimar edu? Irujo. Azken partidua zen kontra jolastuten? Dute politxo izan zen, jolastu nun nik Merinokin, Jaunarena eta Urruzolan kontra. Irujo, Aimar onagoa. Ez dakit, diferente die ez, Aimarrek ikaragarrizko gai dauzke, buru ere bai, baina Irujo indar gehiago dauke, ez dakit. Azkenen hortxe ibiltzen diebik, batek irabazten do final bat, beste bat, azkenen haien arteko norgehiagoak ikusita, esango nizuk ezin da nobea, baina nik uste bik diela hobenak. Oain ingustoa dabil ez, gero futbolan baite biltzen da, eta beak erabakiko do. Azkenen nik ez diot obligatu behar pelota egin edo saskioloia egin edo zerin. Ez dakit hobea izangoan, ez dakit, entrenatzen nahi da, eta ni baino hobea izango bat zameitze postuko nintzeke. Alimentazioan asko zaintzen zen? Ni oso gutxi. Ni jate ditute boierik eta hola, bastante jate ditut, baina azkenen igual gutxiko janda gehiago izentzen dira, nik ez dabe problema joango, eta honeko aprobetxatzen dira bai. Has perdido enpresa bat esatzeko minimatu eskatzen dizkizune? Ze motatako minimo? Igual, minimo urte batzuk,
minimo? Adine edo trofeo birazketak, zer bat zizuten justu zuten. Ez uste. Nik uste azkenen pelotari bat zela eta pelotan ez baldin bat zer irabazi eta ondo ibiltzen bazera, momentu honen baldin bazare, ematen dizuela aukera, ez? Gero eskatu izuna, kompromisoa, entrenatzea, partidutan dana ematea, partidutan horario, azkenen minimo batzuk, ez? Baina, ez ditu eskatzen adi minimoan, ez? Batzuk, 23 urtekin debutatu dute, beste batzuk 17, azkenen edadeana oso relatu da. Bai, udaran 19 dut. Lagun, asko, iradei, ez? Baina kiroletan, nik kiroletan iten dela baita lagun asko. Ibiltzen bat azkenen kirol mundun, saskibalo hien nola taldeko kirola, lagun asko dituzu eta pelotan bai, ez? Azkenen partido piloa jolastu ditugu, eta lagunai asko iten dira. Julema. Obea? Ez dakit, nio entxa hasi naiz. Eta, bea ja urte ezente dijo, ez? Garbi dau, bea hobeto jarrita daula momentu honetan kantxa, baina ez dakit, gero hemen digan urte batzuta behi dauta, ez dakit, esaten. Ez dakit, gerta daike nik kriston salto amatea edo estankatzea. Eta, ez nitzeke gai izango esateko zubizien dago bea. Ez, azkenen bi enpresak nahiko antzeko di, partidu gehiago jartzi izkate aspen. Eta, azkenen kirolari batek, o pelotari batek partidu jokatu da ditu eta partidutik partidu arbetu. Oso guztan hau, ointxa hasi naiz eta, espero dut hola jarraitza. Igande jolasten den Atolan aurretik Atanen. Donosti. Berriro.
Gero nahi bat esan ikerri edo hor sinatzeko. Eta, hone jolazten doi, atzi ikusi genuen hau, kontoien zegoen. Altuna, amezketak bat. Gero nahi bat ikerri edo esan sinatzeko. Zu galtzaia, zu irabaztea? Lau daude. Ode, txiki. Geldi guain pelotakin, geldi. Zara, eskue, eman behar dugu. Taka. Hor de postera eta pelota.